orain nahiko ongi, hau ikusita asko sobeto, kriston txute energia izan da, eta hori nahiko ongi, han nahiko latxa militarrekin, baina bueno, pena berezi du han egotea. Bueno, atxiloketa geunden kafe bat hartzen, bi aktivistekin, eta momentuan ailegatu zen pertsola bat, eta kendu zigun pasaportea. Hortik ja atera ziren ja sekreta pilo bat, eta sartu gintuzten taxi batean, lapurtu gintuzten mugikorrak, eta hartu gintuzten taxi batean, eta ezer jakin gabe, eta nora eramaten gintuzten, taxia joan zen. Eraman gintuzten gero kontrol de carretera batera, eta ja hasi ziren ja interrogatorioak, motxilak eta ikusi begiratzen hasi ziren, ni jo ninduten, beste lagunari baire jonda, jo, eta hori, amenazas de muerte, eta holakoak. Hau lehenengo aldia da, bainuela irakurrita eta banekien pues, konfliktoa zegoela, baina ez nuen uste hain latxa izango zenik, eta han ikusita, pues, ikusita gero bai ikusten dugula, dagoela egoera oso latxa bat. Naiz eta zonalde oso aberatsa rekursoetan oso aberatsa izan da, nola dauden saharaguiak, ez? Dauden etxeak eta beraien hiriak oso txiroak dira, eta gero, bueno, pues, betikoa, ez? Atxiloketak, torturak, sistematikoki, eta, bueno, hori. Elkartu gara presoen familiekin, aktivistekin, talde neska feminista batekin ere, eta, bueno, pues, pizka bat, ez, pues, hori, pues, sufritzen duten errepresioa, indar okupatzaileak jasandako bortizkeria sistematikoki da, eta beraien bizimodua, ez, nola beti egon bar dira atxeraka begira, txikitatik ja malagurtetik izaten dira atxiloketak, torturak, berdin dio emakumeak edo gizonezkoak izaten diren. Lau egun egon gara eta egin ditugu elkarrizketak hango jendeekin. Egon gara han etxe batean sartuta eta ateratzen ginen bakarrik segun beste non izaten ziren elkarrizketak, igual ateratzen ginen. Bai, ateratzen ginen, hori, beraiek seguro ikusten baldin bazuten, ateratzen ginen eta bestela ez. Kalean ez gara ezer egon, atxilok eta, osea, hartu gaituzte momentura arte, eta hori, bai, beraiekin, bai, eta jende oso jatorra, eta konpromiso handiarekin.